lagunok, hemen txegara berriro ere, Amaia Albesekin, bera diseinatzailea da, eta kantarirako kamisetak nola moldatu erakutsiko digu, ezta, Amaia? Hori da. Gaurkoan horixa ingo dugu, kamiseta horixa. Bi isotan ikusi duzuen bezala, txurian, aurrekoan indogun, txurian ezberdina da. Ontagako material berdina erabiliko dugu, bai? Rotuladoria, guraizak, nik tamaino ezberdinetakoa daukot, baina, edozein guraizekin egin zaikie. Eta kontuz, alatabe erabiltzerakoan kontuz ibilia, eta erregla normal bat. Oso ondo, bai? Kamisetia belisto daku, prest daku, zein ga lehenengo pausua? Lehenengo pausu horrekoan bezala, moztu ingo dotzagu bukaerak, bai? Bai bajua, bai mangetako bukaerak. Hortarako, lehen inogun bezala, doblau ingo dugu erditik, bai? Eta holan daukogula, moztu ingo dugu recto. Oso ondo. Gogoratu behar du, guk hemen kantariko kamisetekin gabitzela, moldaketa hauek iken, baina etxian dakotzuen edozein kamiseta erabilekela. Hori da. Askotan esaten ditugu, propagandako kamiseta ugari etxian erabili bestitugunak iken. Bai, berziklatu ingo dugu. Baina hori da. Eta mangetakua jarrikeike batera bebai. Holan, pixak, leleuko mosketan kenduko dugu. Holan. Bai? Lehenengo pausuak inja. Hori da. Ondorengoa, koio aldia da edo? Bai, lepo aldia kenduko dotzau, eta inguan aurrekoan bezala erditik doblauko dugu kamisetia. Zabaldingo da, eta erditik doblauko dugu. Zorbalda puntuak batera jarriko itxugu, eta lehen ezauten bezala, hemen marrazki auketenez, gure ka hori dagoenez, ezta? Hori da, kantariko ka gure gana jarriko dugu ez mosteko. Lagundu zeikie rotuladoriaz eta marraztu eskotia, bai? Hori da, erraixa uiteko, gero mosterako ordu horretan, ezta? Hori da. Lan ingo dugu. Hemen forma ezberdin asko zeikie, bai? Azkenian bakotxe gustatzen jakona. Iko ingointan simple hau ingot. Eta mostu ingo dugu, marraztutako marratik. Bai? Holan etxiko dugu. Holan daukugula aprobetxauta, atzekua be. Atzekoa, lehen esan du, apurtxo bat zuzen hau mozten dela, ez da, atzeko aldia, altutxo bai izateko aurreko aldia baina. Hori da. Hemen berdin izango da. Hori da. Bago jazgo poliki ikasiaz, eta gure gaztetxope bai, ez da? Bai, eta hau marraztu ingo dugu. Osando? Holaxe. Horrekin ja, lehenengo pausuak, inja gelituko liake, eta oin gelituko xaku, apurtxo bat, kamiseta honi emungura xauen, forma hori emutia, itxura hori emutia. Zein izango da kamiseta honen eskutuan? Hori da, kamiseta honek, aukera asko moten duzku, bai? Manga bat kenduko dutzagu, bai? Eta alde bat tirantia izango da, eta bestia manga motza. Orduan, kadaukogun alde hontan, mangia itxiko dugu. Bai? Orduan, inbian bakarra da, hemengo alde hontatik moztu. Bai? Zabaldu ingo dugu mangia. Orduan, hartazia erditiz hartuko dugu, eta moztu ingo dugu, zorbalda puntura arte. Holan. Gero la, purtsu bat mangia jauzi ingo litzake. Hori da. Zabaldu ingo da. Bai? Eta beste aldeko manga kendu ingo dugu guztiz. Guztiz kenduko dugu. Bai? Tirante itxiko dugu. Osando. Orduan. Holan. Kendu ingo dutzau, eta tirante fintxo bat itxiko dutzau. Bai? Bueno, ja manga alde hori ingo. Holan geratzen da. Bai? Osando. Hori da. Oinin bihotzaguna da, behiko aldiari forma emun. Kasu hontan alde batera dago. Orduan. Hartuko dugu, bai regla, bai rotuladoria, hori da, eta ingo dugu, hemengo aldetik, bera, marra. Orduan gutxi gora bera, hemen erdi aldean izango da. Eta ingo dugu, bera, bai? Bale, marra bat beroz. Hori da, honela. Hola kamisetik izango da, alde batetik motzagoa, beste batetik baino, ez da? Hori da. Eta erabiliko dugu, manga motza, tirante duen manga jarri duen lekua, alde luziena jartzeko. Hori da. Bai, apurtxoa konpensa bengo dugu, manga itxi dugun lekuan, beste aldian apur bat luzia ba. Osando. Orduan, moztu ingo dugu.
Eta gainera, aprobetxau geike, moztu dugun zati hau, bai, pañuelo bezala erabiltzeko, adibidez. Bai, jarri geike pañuelo bezala. Begira. Bai? Orduan, aprobetxau geike baita. Hori da, aprobetxau geike gauza askotarako. Hola daukogunean, beste aldian, moztu ingo dugu mangak indogun bezala, irekiko dugu bai beste aldekua. Goraino edo puntu bateraino? Ez, justo puntu berdinera arte, bai. Gutxi gora bera, on arte, bai? Erdira artero. Marratxo bat ingo dugu jakitzeko hor arte moztuko dugula, bai? Orduan, moztuko dugu holan, eta zabaldu ingo dugu, kamisetia, hemendik. Erdikin mozteko ez da. Hor, markau dugun puntu hortara arte. Hori da, holan. Modu hontan. Begira, ja beste itxura bat apurra kamisetia. Hori da. Bai? Oin ingo duguna da, atzeko puntua apur bat, zerbait berezisa ginez. Ingo duguna marra bat markau erdian beraino, bai? Zabaldu ingo dugu bai atzeko parte hau. Orduan, ingo duguna da, zorbaldeke punta hau, Erdisa aukitzeko da. Erdia topatzeko, bai? Hola daukogunean, marka ingo dautzagu rotuladoriakin. Jakitzeko erdia bertan dagoela. Gero zabaldu ingo dugu, eta marra bat ingo dautzagu bera, bai? Modu hontan. Zenbateko luzeri eukin da marra horrek? 15 batero, nahiko, bai? Eta hemen, zirkien gauza bada, forma apur bat emun, bai? Apur bat zabaldu, bai? Mosterako orduan? Hori da, bestela, iguale, apur bat zulua itxeko, ez? Orduan, moztuko dugu. Bakarrik atzeko aldia? Hori da, aurreko aldia hartu barik. Kontuz. Borobil forma apurtxo bat emun xau, ez da? Hori da. Erditik apurtxoa zabaldu ino. Hori da. Zala marra zuzen bat. Holan geratuko da. Zeingo dugu horrengo hontan? Bi zulotxo, primengo aldietan, eta moztu dugun zatiak aprobetxatuz, lotu ingo dugu, atzeko alde hau. Begira. Bai, orduan, bai hemen, zulotxo bat ingo dugu. Honekin kontuz auki, bai? Hartu holan, igual doblatu ingo dugu, eta, bai, apurtxoan moztuta nahikua. Bai. Orduan, atzian moztu dugun marra horren onduan, bi zulotxoin, ondoren, lehen moztu dugun kamisetan zati batekin, horre... Eta holan geratzen da. Bai? Hori da. Orduan, zeingo dugu horrengo hontan? Babia dugu lokarri bat hau lotzeko. Bai? Zelan ingo dugun? Moztu dugun zati honeik aprobetxauta, bai, adibidez, hau aprobetxaturik, dobla bengo dugu berriro, holan, erraxa bengo jaku. Lokarri baten moduko... Bai, eta ingeike laso bat, ingeike beste kamiseta bat moztuta, iguale taldekide kolorez berdinetako kamisetak eukitza, aldatu, ez? Koloriak apur bat aldatu. Tengo dugu marra bat holan. Adibidez, kamiseta urdinetik zaurra bisakun material apurtxo bat erabilitza, kamiseta hori atzian puntu urdin hori jarri. Eta hau apurtxo bat, zerbait ezberdin eitzeko, ingo dutzagu marra gehiago, holan, zertarako dira marra, bertatik moztuko dugu, orduan apur bat ponpoi antzerako bat geratuko jaku. Begira. Bai? Orduan moztuko dugu, hemendik, henik eta behin. Horapurtxo bat potolua da, ez da? Hori da. Baina onja... Ontxe, moztu ingo dugu fintxu hauak. Osondo. Baina ez bukaera nio, kontu zeuki, bai? Nahiko. Apurtxo bat gelditzen dela moztu badik. Hori da. Hor argi bilidia. Osondo. Bueno, bagoiaz, kamiseta honi formia munaz bebaita, eta poliki-poliki bukarara aiaiken, momentuz, hortxene, atzeko alde horrekin. Holan geratuko zan, bai? Eta holan, oin be, tiratu ingo dugu. Forma borobil hori hartzeko. Hori da, eta geratuko da, holan. Orduan, momentu hontan, igual larriko luze geratuko jakun.
Baina geike bai batzuk motzaba geratu, beste batzuk luzetxuagoak itxi, bai? Begira. Adibidez, bai? Eta ontsen, hau erabiliko dugu, zulotxotatik sartuko dugu, agatuko dugu hola, eta zulotxotik sartuko dugu. Bai? Eta berdin bestaldian. Osando. Hola, ja, moztuta bai, baina, bueno, apurtxo bat, obatzeko, ez da? Hori da. Alde hori be, balixo dozku. Orduan, moztu barik itxi dugun zatia hau, korapillo itxeko balixo dozku, bai? Orduan, hemen izaikie, korapillo bat, ero laso bat, ero guro zuena, bai? Eta holan geratuko da, bai? Bai? Osando. Bueno, eta ja, inja daukogu. Orduan, proba ingo dutzagun manik isai, eta aukera ezberdina esango dugu. Bai? Hori da, mosketa horrekin, mosketa horrek alde batera inozune mosketa horrek, aukera ezberdinak emuten da, Hori da. Perfecto, ontsen azalduko. Aber, ze aukera ezberdin emuten dauen kamiseta honek. Begira, ze polikiak alditzen dan. Bai? Holan geratzen da. Eraman geike bai holan, ez? Holan, eta ikusten den moruan, hemen manga zabali dauko, bai? Hemen jarri geike imperdible batzuk, adibidez. Bai? Hemen holan, imperdible batzuk jarri. Ero, korapillo bat egin. Adibidez. Bai? Eta beste bat esan leike, hemen alde hau, zabalik itxi duguna bai, berdina. Jarri imperdibliak, edo eta korapillo polis bat egin hemen. Bai? Beste kamiseta bat jarritea, behian, oso politxa geratzen da. Bai? Eta hause da. Eskerrik asko, Amaia. Zeuri. Eskerrik asko aholkoengatik eta gure gaztetxo honek animatzen dien. Hori da.